azaldu behar, aspektiko gara akordio bat egin duela, hori dela 10 egun edo sinetu duen akordio bat, guretzat akordio importante bat, gure helburua da gure herritarrak ere gure mailako formazioa jasotzea, uste dugu benetan personak ikasi egiten dugula, balorea jasotzen ditugula, eta oso importantea dela masa kritikoa, gure kritikoa, gure herritar kritikoa izateko, goi mailako ikastaroak, goi mailako formazioa jasotzea, eta horretan, justu egin dugu, unibertsitateen artean, gure gukin, gure herritarrak formatzeko, horregatik aipatu nahi nuke, jardunaldi hauetaz gain, esan didaterako, badaudela beste hiru jardunaldi, bata zon barriaren ingurukoa, bestea adingabeak eta internet diskoen inguruan, eta bestea Euskal Herriko egimen historikoaren inguruan. Edonortegaren aurratu, horria, ekimina, eta formazioan, gure formazioan gaur egiteko, ikasteko, eta monik eskaintzen dugula, besterik gabe, esan, baita ere jardunaldi hauek azkeiti ospatzea, benetan plazerra dela eta eskertzekoa dela. Gu herrietan ere, herria pixkan eta pixkanak ere saiatzen bizikitzen lantzen. Azkeitin ere, azkeitiko dela, azken urteetan horretan ari da, niretzat luzi zainoetik ere azaltzea, niretan pausuak ematen, azken urte hauetan, bizikidetza eta bizitza azkeitin asko dala, pauso handiak eman direla. Nik uste dut benetan importantea dela olako jardunaldiak ospatzea gurean, bai simbolikoki importanteak izateaz gain, benetan gai hauek era akademiko eta integral batean tratatzea benetan importantea direlako eta benetan garrantzia handia da eta askotan itziten ari da bizitzaz, eta bizitzaz, egia, reparazioa, justiziaz, eta bakuntzak itziten dugu, eta itziten dugu nahi dugun bizia. Ez dakigu justu zertaz ari gian, eta dakigu giza eskubidea eta zitzen eta esan egiten, ez dakigu bizitzaz ez dugu, ez dakigu elkarrizpatuan mutatzen da, solidarietatea bizitzatuak, eta betzatela integral batean bi egun hauetan ikusita ponentiak eta partatuko duten estifioan uste dut benetan beharrezkoa dela, eta benetan pausuak izango dela materia hau, lehen hauetan dago materia hau, integralen akademikoan horregatik eskertuko duke, gure aukera hau matatik, foruaren dutetik, benetan egin apustu egitatik, eta partatzen, entzia benetan, koordinatzailea, delako, eta eskuntza oparen dugu guzti, aukera hau, besterik gabe gaitz eman dugu. Nahiko justu inoiz iristeko eta kamerak eskatzen ez, atzerapen txikiko gana. Gauko zea esan ez, gauko sarrera eta zer esan, horretan entzatzen askitzen batean ematik ere ikitzen ezin dutean egia justizia reparatzen ez errepikatzeko berritxeren anaziateko printzipio realment politika eta azerateko printzipio zagonak askotan errepikatzak izan dira eta eneko komentu dugu ez eta atzetan atzerra den indarra eta esan nahi abalu egiten dutela askotan izaten dugu egia, baina izan da egia justizia, nosan duratzen dugu justizia egin eta direla printzipio oso potonoak, baina berak era diferentetan guratzen dugu printzipioa. Egia printzipio ezaguna da, baina zer da egin, zer konsideratzen dugu dala egina. Bertatuko egin datu objektiboatia soilik, egia hori da. Egia biktimen eskubideetatik aparte, herrien historiaren parte dira. Orduan, herrien eskubide badira, ere diferenteak dira, normaleko eskubidea dira, herriaten patrimonioa da, memoria, herri eskubideak dira. No ez suposatzen da, egiten dugula egiaren printzipioaren betetzerekin, eta batez ere hori instituzionaldura da, ez noiz betetzen dugu egia. Egia noiz dakigun zein dan egia osoa.
noiz egongo da egiaren kontakizun horretan. Egia justizia eta reparazio gabe nekoa da. Egia ezagutzearekin nekoa dugu. Gertatutakoa ezagutu behar dugu, biktimek duten eskubidetik haratago memoria herrikatua eta eskubidea baita, erustetan bintzat. Gertatutakoa da objektiboak dira, kontestu konkretu batean gertatutakoak. Baina inolaz ere kontestu batek ez izango du izandako eskubide urraketak violentzia justifikatu. Egia berriro errepika ezari bermea helburu bat dut. Indarkeria justifikatzen duen errelatoak, indarkeria legitimitatzen duenak berriro errepikatzeko bidea zabaltzen du eta justiziatik aldentzen da, eta noski ez du erreparazioa du. Zer kontakizun mota ekin behar dugu, zer buru dute kontakizunek galdetzen da programa honetan ez, mina egitea edo gizarte bakitsua eta demokratikoa lagitzea, galdera oso importantea da. Kontakizunaren helburua gizarte bakitsua eta demokratikoa helburu izan behar guzti. Gizarte bakitsu oinarrizko printzipio demokratikoen gainean eduki behar da, ezin da asturaren gainean ere. Gizarte bakitsua gure helburua bada, garaiketa eta galtzaren diskurtsuetatik aldendu behar gara. Hori, ustez, garbi dago, baina gertatukoaren inguruan irakurketa ere egin behar da, sufrimendua zilegi ez dela aitortu behar dugu indarkeriaren justifikazioa helburu duen kontakizunak ez du ez egia, ez justizia, ez aitortza eta gutxiago ere berriro errepika ez dadin bermatuko. Indarkeriaren justifikazioak berriro errepika dadin aukerak zabaltzen ditu. Berriro errepika ez dadin esaten dugunean, etorkizunari buruzari bera, eta etorkizunean gazteak kokatzen ditugu hori importantea da eta hemen ikastoraren oinarri edo izan dira gazteak, edo izan dira gazteak. Zer irakasle izan dugu iraganean gertatutakoaz, zer transmituko diogu gazteak. Gure kontakizuna justifikatzen duena, egia oinarri duena, gure ardura da transmisioa urbanakoena eta erakunderena. Gu horretan inzientz egin behar du, transmisioa egin behar du. Ikastaronen programan esaten diren bezala giza eskubideak eta printzipio demokratikoak dira etorkizuneko oinarriak. Giza eskubideak eta printzipio demokratikoek ere iraganeko irakurketa egiten lagundu behar dute. Eta printzipio horien baitan egin behar da gertatutakoaren irakurketa. Hau da, giza eskubideak oinarri dira etorkizunerako, baina giza eskubideak oinarri berdinera behar dugu atzera begiratu dugu. Demokrazia eta eskubideak oinarri duen gizarteak ez gaitu inoiz ere indarkeriak legitimatzeko biderik emango. Eta uste naiz bereziki ikastaro hauetan emakumeen presentzia importantea da. Ze askotan kontzaten dut emakumeen perspektiba berriro ezkutatua izan da, ez? Egia batzutan ezkutatzen da, baina bereziki batzutan emakumeen perspektiba ere sufritutako ezkutatuta izan da. Beraz, eskerratu nahiakulako nahiak ere azal errikatzen batik. Eta eneko esan duen bezala, alkateak esan duen bezala, Gipuzkoan lan handi egiten dugu da zailetan ezteiten ere, horretako horri bat da, nola batxek bake gintzaren inguruan eta bizikidetzaren inguruan. Ez bakarrik erakundetatik, baita ere herritarrak eta elkarteak eta horrelako ikastaroak egiteko tonkidak dira, nola batxek konzientzia izateko, hemen zer gertatu da, zer sufritu dugun eta errepika ez ari bermari denon artean egin ezagun egin ezagun. Egunon, eta UEUren izenean, mila esker etortzeagatik, guretzako oso pozgarria da hemen egotea, bai ikastaroarengatik eta bai tokiarengatik, guretzat arrakasta kasu bat izan da, UEU Unibertsitatea duela 25 urtetik hona, baina unibertsitate errekarra eta gizartearen difunea izan nahi duena eta gizarteari bere ekarpena egin nahi duena eta hortarako sare zabaloa dauka eta lankidetzan honetan dira eta lankidetza horren adibide arrakastatxo bat. Bai administrazioarekin, bai udalarekin,
bai adituekin, unibertsitateko adituekin, baina baita ere herri mugimenduekin eta denen artean, lankidetzan, osatzen dugu egun hauetan izan dugun programa hori, guretzako oso programa interesgarria, eta, esatea, aldakoetan jarraitzeko gaudela, eta baita honen inguruan, beste gaietan, gure utilizita gaudela, aldako ertasunak aurrera ateratzeko. Eta besterik ez eskerrak ematean instituzioei, bai, antolatzaileei, izlariei, eta bezareten guztiei, eta nola ez urduko lan taldeak. Lehenengo guztia guztioi, eta nik ere lehenengo giza eta garantzizuena eskerrak bidozez guztioi. Lehenengo UEUBI proiektua ikusi bosatu duzutelako. Langile guztiei, Ainhoa, Irati, Idoia, Marikarmen egin zuen danagatik, ere eskerrak lan handia egin dezute eta laguntza handia eman duzuen guztioi. Maribel ere, zuen laguntza oso garantizuen dela, bere hau gauzatzeko. Eneko azpiltiak oso zabali. Mila esker baita ere, izlari, modelatzaile eta dinamizatzaileei oso laguntza eta zabiltzatea eta zuen denbora eta lana eta ekarpen honeak hartzea, mila esker guztioi. Baita ere, nola ez, etorri zareten guztioi. Hemen mailan egiten duguna zue gabe ez du ezertarako balio. Oso garrantzitsua zarete, horregatik horrela ezin da batia lanik eraikitzen. Batea eta bulegotan egiten, batea kalean egiten dugu egunerokotasunean eta guztion artean. Orduan izena horregatik horri du. Hiru begirada aldarrikatzen ditugu, alde batetik hiritarrena, guztion artean egin behar duguna, hiritarrak, herritarrak, bestetik gazteak, ezinbestekoa zarete, zuen gabe ezin dugu guztia aurrera eraman, eta emakumena. Emakumena, bai, bilataletan izango da baita ere, ikusteko bai errepresio aldetikan eta garai horretan emakumen papera zein izan den, diskutatua izan delako, baita ere kontakizunetan eta horretan aritzuko gara pixka bat emakumek gure kontakizunak nolakoa diren eta ze ekarpen egin dezakegu. Gero beste aldetikan oso garrantzitsua esatuko krimenen biktimei omenaldi bat egitea, horretik albaitera izan da, egia, justizia, erreparazioa eta ez erradikatzeko bermua. Bihotzez ere omenaldi bat egin diogu guztioi. Horretarako eta parte hartzeko, atal batzuk oso, hemen mailan egongo gerana, gure ekarpen honena, gure alde honena saiatuko gara ematen, baina zuen hau zaixili gelditzen bada, ez du ezertarako balio. Oso inportantea da denok hitz egitea, horregatik jarri dugu saio bakoitzaren amaieran, aukera izango da galderak egin eta indiziak emateko. Baina gero, egunaren amaieran izango dugu baita ere taldekako hausnarketa. Orduan talde txikitan, dinamizatzaile baten bidez egingo dira saio bakoitzean bi galdera, eta hor jasotakoak txosten bat izango da, eta bialduko dizuegu, bialduko du parte hartzaile bakoitzak. Hori zuen hitza ere benetan bilduta izateko. Hori guzti egiteko bai eskari bat, laburki egitea bakoitzaren esan behar duenaz, asko gera, horrendik hartzen asko falta da guztira larogeita bat izango gera, laburki izatea eta baita ere errespetu izateko. Bi egun zoragarri ditugu aurretikan, orduan aurrera eta disfruta guztia. Bai falta zait, ohar teknikoak esatea, hasi baino lehen eta ja martxa jartzen dira. Orduan, alde batetik karpetan ikusiko dezuten nola dagoen irudi eskubideak edo sinatu behar dezute, ikusten dezute irudiak hartzen ari direla eta grabatu egin datuak guztiak gero YouTubean eta
ja, wifia doan irakasute guztia. Eta, honekin guztia dela okatu dugula, benetan guztien izan dadila emankorra eta benetan girona zorreza